Azken 27 urtetan txakuro asko izan ditut. Ikusten ari garen hilerri honek hori frogatzen du. Dagoeneko 20 txakur lurperatuta ditut on. Txakur bakoitza izaki desberdin bat da. Bakoitzak, gizakiak bezala, besteekiko nortasun desberdinari. Batzuk lotxatiagoak dira zintzoak. Beste batzuk oso jeloskor dira, oldarkorrak, liskarrak eta istiluak sortzen dituzte. Batzuk urrutitik begiratzen dizute, zure pausoak jarraitzen dituzte, baina pixka bat aldenduta geratzen dira. Beste batzuk jabearekin itxasten dira, ez dute banaketarik onartzen. Txakurren bizitzaren bilakaera denboran zehar behatzeak, gogorarazten digu ez dela gizakien bizitzatik oso desberdine. Hasieran alaiak, jolastiak, itxaropen ez beteta, bizitzaren amaieran gaixo, kataratak dituztela, ibilteko zailtasunekin. Nire txakurren heriotza beti izan da trauma bat niretzat, eta txakurren jabe guztientzat, tutorentzat, animaliak eta adiskidetasuna estimatzen duten guztientzat. Ez naiz batere mistikoa, baina nire txakurren heriotzetako batzuetan, gertakari txiki batzuk gertatu ziren. Toina hil zenean, hau izan nuen 3. emea, 3. txakurra. Alemaniar artzain bat zen, urte asko bizi izan zen, oso osasuntsu, oso aktibo. Baina amaiera gerturatzen ari zenean, oso ahul zegoen, gaizki ibiltzen hasi zen. Jazuen ez erikusten ere, kataratak zituen. Eta heriotzaren atarian zegoenean, gehien bat kaiolan egoten zen. Ni ara joaten nintzen eta bera behatzen man. Heriotzaren unean bertan, han egon nintzen bere kaiolan, begiratu nion, pixka bat hitz egin nuen berarekin. Gora igo nintzen, etxeko lehen solairuan dagoen nire liburutegian lan egitera. Ordenagailuarekin lanean ari nintzela, bat-batean matxura bat gertatu zen. Ez zegoen arrazoi haririk, ordenagailua gelditu egin zen, funtzionatzari utzi zion. Eta saiatu nintzen hori konpontzen, baina ez nuen loto. Orduan, berriro jaitsi nintzen txakurraren kaiolara. Hori, ordu erdi geroago, edo agian gutxiago. Eta bera, hil berria zen. Dagoeneko. Beraz, esan dudan bezala, ez naiz mistikoa. Ez dait gustatzen beti gauzen kausa sobrenaturalez pentsatzea. Baina une hartan, pentsatu nuen bera izan zela abisua eman zidana. Esan ez, begira, jaitsi, hiltzen ari naiz. Eta hori izan zen gertatuzuna. Beste txakur bat, nirea, Fofau izeneko pastor maremano bat, oso osasuntzua izan zen ere. 12 urte bizi izan zen. Txakura handia, 12 urte bizi izan zen. Baina amaiera aldera, benetan ezin zuen gehiago eskailerak igo, liburutegira eramaten zutenak, eta beraz ez ninduen gehiago laguntzen. Eta behan geratzen zen, etxearen inguruan, espaloietan. Haren heriotzaren unean, behera jaitsi nintzen, horrela begiratu nion, eskua pasanion, espaloian etzanda zegoela, eta denbora pizka bat igaro ondoren, altxatzeko eta nire lanera itzultzeko keinua egin nuen. Baina haren begiek jarraitu ninduten, bera ez zen mugitu, baina begiek jarraitu ninduten altxatzen nintzen bitartean. Orduan konturatu nintzen zerbait ez zegoela oidoaz. Orduan makurtu nintzen eta kantatzen hasi nintzen, beti nire txakurrei kantatzen dieran kanta hura, gaixo dauenean, zein txiki-txikiak, txakurkumeak direnean eta etxera iristen aizenean. Etxean janaria ematera noanean beti abesten dut. Kantatxo hori, kanta erlijiosoa da, zarra erlijiosoa nintzenean ikasi nuena, baina oso polita iruditzen zait nire txakurrentzat abestea, lagunon eta leial bat direlako. Orduan berriro makurtu nintzen, eskua bere larruan pasatu nuen eta lagunon eta leial bat abesten hasi nintzen. Uste dut jende askok ezagutzen duela kanta erreligioso hau, honela doa. Amigo bom e fiel, vale mais que tesouro. Zenean ere horrela izan zen. Orduan, une hartan geratu nintzen eta bera hiltzen ari zen, han bertan hiltzen, ipuin bat izan zaion. Tristea, baina gustatu zitzaidan, haren heriotza neuk bizi izan nuelako. Berari abestu nion eta bere larruan eskua pasatu nuen hiltzen ari zen bitartean. Fofina hiltzenean, txakur bat zen, Belgikako Malinois hartzaina, Gabon gauan su artifizialak bota zituztelako hil zen. Nire auzoan ohitura izugarri txarra da hori, txakurrak sufritzen dutelako, bihotzekoak ematen dizkielako. Eta nire txakurtxoa, bihotzekoa izan zuen. Gabon gau hartan asko negar egin zuen, oso urduri egon zen. Eta abenduaren 25ean, Gabon egunean, oraindik urduri jarraitzen zuen, oihuka, negarrez. Veterinariora eraman duen, saieguna izan arren, veterinario bat lanean zegoen. Ara eraman duen. Hark uste zuen bihotzekoa izateko bidean zegoea. Baina ez zuen ezer esan, nik uste nuelako bizkarrean infekzioa zuela, mikosi bat zuelako. Mikosi bat zuen.
Bizkarrean erdi inflamatuta zirudien, eta horregatik uste nuen hori zela arazoa. Orduan, albaitaria, ez zidan ezer esan, baino badakit pentsatu zuela, zeren eta honela esan zidan, begira ez dut uste hori denik, baino botika bat emango diot hemen. Eta etxera eramango duzu. Etxera ekarri nuen, eta 2 ordura hiltzen. Oso larrituta hiltzen, argatzik erakusten dute zein larrituta hiltzen. Bihotzeko miokardio infartu bat izan zen, Gabon gauan su artifizialek eraginda. Ikusten dugu jendea zein ankerra den. Nire hirian, Brasilian, legeak debekatzen du, baina jendeak ez du etxitzen. Gabonetan eta urteberrian 100 kasu artifizial botatzen dituzte, eta horrek txakurrak beldurtuta geratzen bira, eta baita hiltzen ere, nire txakurra hiltzen bezala. Hori izan da nire txakurretako batzuen heriotzaren historia. Heriotza guztiak izugarriak izan ziren, baina hauek aukeratu ditut zuei bideo honetan kontatzeko. Eskerrik asko.